Olentzero, Mari Domingi. Arrautzat, mi arrautzat, zehabil txori, agur! Horne zuen, Luma! Asto gainean! Umen etxeetako bidea erakutsiko dizuen Luma! Ui, hemen, Luma? Eskerrik asko! Luma? Oi! Luma! Luma! Onde tu tiquitun, onde tu bule, onde tu... Iba, sorry. Luma bat, oi, trena, oi! Oi, oi, oi! Aiiir! Ala, almuan bai! Ara! Ara! Ipi! Badakizue putz egin eta bidea egin zuen etxetara joango dira Olentzero eta Mari Domingi. Hori de karrazoia! Bai, oi! Bai! Bagoaz, Hernanira! A esperarte! Putzei! Bueno, bagoaz! Venga, guase! Arre! Venga! Arre! Apa!